Kaixo eta ongi etorri jakinduera. Gaur bihurketa faktorekin jarraituz, ariketa zailago batzuk egingo ditugu. Gomendatzen dizuet aurreko bideoa ikustea, ariketa hauek zailago direlako, eta aurreko bideoan errezago eta motelagoa azaltzen ditut ariketak. Beraz, aurreko bideoan esaten dizuena dana, garrantzitsuena bukaera komunitateak zeintzuk diren jakitea da. Hau jakinda, lehen adibidea egingo dugu. 2 newton zentimetro karratu, kilopondio zentimetro karratutara pasatuko dugu. Beraz, metro karratuak kentzeko, goian metro karratuak egon behar dira. Eta behan, zentimetro karratua nahi dugunez, behan zentimetro karratu egon behar dira. Bider. Kilopondio nahi dugunez goian kilopondioak egon behar dira. Eta newtonak kentzeko, behan, newtonak egon behar dira. Aurreko bideoan azaltzen dizuet, eskaileraen trukotxoa, holan esategatik, eta gogoratu behar zarete honekin, oso garrantzitsua. Ez dut dana berriro azalduko, baina hemen metro izan da, desimetro, zentimetro eta milimetro, gogoratu igotzerakoan zailago denez, zatiketa egiten dala, zati 10, eta jisterakoan errezago denez, bidera 10. Hau jakinda, jakin behar dugu, metro karratu batek 10.000 zentimetro karratu dela, edo beste modu baten jarrinta, 10 berlau izango litzateke. Orain, datu hau buruz jakin behar duzue. Newtonetatik kilopondioetara pasatzerakoan. Jakin behar dugu, kilopondio batek 9,8 newton dela. Datu hau ez da kasualitatea, baizik eta newtonak, 9,8 azelerazioa da. Kilopondioak jartzeko beste modu bat, kilogramo indarra izango litzateke. Kilogramo indar eta kilopondio jartzea gauza bera izango litzateke. Beraz, jarri gorko genuke. Kilopondio batek, hemen jarri dizuet. Kilopondio batek 9,8 newton da. Oina hau jakin da, newton eta newton joan egiten da, metro karratu eta metro karratu joan egiten da. Hau dana eginda, emaitza, 2,04 bider 10 ber minus bost izango litzateke. Hau da, 2 newton zentimetro karratu, 2,04 bider 10 ber minus bost kilopondio zati zentimetro karratu izango litzateke. Orduen oin, 33 RPM, bira minutuko izango litzateke euskeraz. RPM izango litzateke bira zati minutu. Edo gazteleraz, revolución partido minuto. Orduen hau jakinda, 33 bira zati minutu. Bukaeroko emaitza radian segundotan egon behar da. Beraz, minutuekin fateko goian minutuak egon behar dira. Eta behan segundoak nahi dugunez, behan segundoak egon behar dira. Hau oso garrantzitsua da, jakitea. Zirkunferentzia dugunean, hau 0 gradu delarik, hau 80, hau 180, eta hau 270 gradu. Jakin behar dugu, hau bi pi dela, bi pi radian, hau pi erdi, honek pi, eta hau 3 pi biren. Beraz, bira fateko, behan bira egon behar da. Eta goian radianak egoteko, goian radianak egon behar dira. Orduen, bira batek, bi pi radian da. Hau da, bira bat egiterako orduan, bi pira heltzen gara. Minutu batek, 3.600 segunda dauzko. Hau aurreko bideoan egiten dizuet, nola izango litzateken bere bihurketa faktorea. Hau dana jakinda, bira. Eta bira joan egiten da. Minutu eta minutu. Bukaeran, 33 zati 3.600 bider bi pi eginda, bukaeroko emaitza 1,1
pi izango litzateke. Normalean, pi eta pi holan jartzen da. Datu batez izango laitz bezala, holan ulertuta. Bukaeran, 80 kilokaloria zati mol, garrantzitsua, ura. Molak urak izan da. Bestela emaitza aldatu egingo litzateke. Orduen, eta bukaerako emaitza, julio zati kilogramo. Hemen ere datu bat behar dugu, aldaketa faktore bat, nik esango dizuet zein da. Beraz. Lehendabizi, kilokaloriak kalorietara pasatuko dugu. Beraz, kilokaloria bat kalorietara pasatuko dugu. Gero, kaloriak kendu nahi ditugunez, juliotara pasatzeko. Beraz, behan kaloriak eta goian julioak. Esan dakoa, datu hau nik eman behar dizu eta aurrerago. Eta bukaeran, mol bat, molakin joateko, eta bukaeran, kilogramoak, baina lehen da bizi gramotara pasatu behar da. Eta bukaeran, kilogramoak nahi ditugunez, hemen gramoak, eta behan kilogramoak. Beraz, datu hau danak izan da, orain kalkulak egin bat ditugu. Kilokaloria batek, 1000 kilokaloria da barkatu. Oin, kaloria batek, (4 julio da. Eta hau esan dizudan alen. Gogoratu behar zarete, molak H2koak direla. Beraz, mol batean, 18 gramo H2O daude. Eta orain, kilogramo batean, 1000 gramo. Orduen, ikusezak egunez, kilokaloriakin joaten dira. Kaloria, mol, eta gramo. Bukaeran, 4,8 barkatu, julio, zati kilogramo, bukaerako emaitza. Orduen, oin, datu kalkulo danagoik eginda, 80 bider 1000, bider 4,8, zati 18 bider 1000, bukaerako emaitza, 18,6 bider 6, julio, zati kilogramo izango litzateke. Beraz, hau izan da dana, eta gogoratu, sale sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.